Eguerdion lagunok, ongi etorri txorienera, hemen gaude, asteari pixkanaka bukara ematen. Egun falta zaigu, baina, osteguna dugu, bi errezeta, kontuak pila bat, eta historio politika beti bezala, Biteli. Bai, betiko txoriene. Hori da. Nik gaur esan izun atzo, azalore bat neukala hor saltza, ingo duguna da, oiasko paparra azalore kremarekin. Zerbait ezberdina izango du, azalorea bi eratara eramango du. Ingo du, azalore xerra batzuk atarako ditugu, eta horre plantxan ingo ditugu, eta iskinetan geratzen dira apurrekin da, azalore krema bat ingo du. Orduan, azalore kontuak eramango ditugu, honek gero ziape saltza berezi bat eramango du gainean, eta ezer gutxi gehiago, hau izango da nire errezeta. Egi esan nahiko erreza da, ez dauka misterio handerik, eta eskuragai dituzuen osagaiekin. Baitxura goxua dauka, nik kasu honetan egingo lehenengo plater bat, eta izango dira dilistak. Baina, dilistak barazkisekin egingo ditugu, gero, butifarrakin. Baina gixatuak joaten dira orburuekin eta bruselasko asatxoekin. Berezia orduan, ez da betiko azena horiokin da, porruakin da, ez. Bai, errez da bat desberdina. Lekaliak jarin bidien ez, hastian hiru aldiz, behintzat bat originala izan deixen. Eta gaurkoan hau ekartzen dizu, betiko errezetakin, aukera ezberdinak, eta, lehenengoa behintzat, horrela joango da. Oiasko paparra gatzez eta piper beltzez ondu, eskaia gainean jarri, oliba olio txorrota bat, eta ordu erdiz gutxienez, pausatzen utziko du. Azalorea xerratan moztu eta xerrak gorde. Kipula bat olio pixkatekin erregosten jarri, azalorea gehitu, eta 5 minutuz erregozi ondoren, saldarekin busti eta kozinatzen utzi. Egina dagoenean, birrindu, esne gaina gehitu, gatz eta piper beltz puntuan jarri eta gorde. Paparrak onduta daudenean, plantxan gorrituko ditugu, labeko erretibilu batetara pasa. Plantxa berdinean azalore xerrak gorrituko ditugu, hauek ere labeko erretilura, eta 5 minutuz 200 gradutara labean erreko ditugu. Ziape saltzeiteko osagai guztiak katilu batean nasi, eta gero zerbitzatzeko garaian, oinarrian azalore krema jarriko du, honen gainean azalore xerra bat, paparra eta bukatu ziape saltzarekin. Orduan lehenbizi, esan dagoa, paparrak hartuko ditugu, jarriko ditugu olako plater batean, eta gatza, piper beltza eta eskaiarekin onduko ditugu. Oliba olio txorrota bat, plastikoa jarri, eta gutxienez ordu erdi komeni da, guztia. Bertan utziko ditugu, baina oskaiuko hotzak entzeko, eta bestela, egun batetik bestera usten badituzu, bakizu, saboreak eta gehiago batuko dituzu. Baina ordu erdikin nahikoa da. Oso ondo. Eta hemen ikusten bezala, gainera aukeratu duzu, oiaskuak, bakitzue, arategira eta soi zenean, egoten direla oiasko txurixa eta horixa edo aukeratzeko aukeria. Bai. Zuek... Ni txurixa hartu dut. Hori ez da txurixa. Horixe izaten da. Bai. Egoten dira batzuk, argisa bat, larroxe oso argia, eta horia be. Batek hartua zer dan ez dakit, eta honek gutxienez hartua dastatu du, askatasunean, ero ez. Baina hartua dastatu du honek. Hori da. Egisa da, desberdintasunak eta badauzela, baina ez dakit benetan hainbeste dauzen. Berez, ezaguna da, oiasko horixak, libre bizi diela, oso ondo jaten da biela, kondizio honetan dauzela, eta beste teoria batek esaten dau, txurixak guztiz kontrakua. Baina, gero, erakutzi izan da, hori bakarrik elikaduratatik pasatzen dela. Azkenean, hartua horixkaua da, eta azkenean hartua jaten dauen animalixak, paparra eta aragisa horixaua daukie. Baina, ez da gura esatia, libre gondienik edo egoera honetan. Hori gehiago, etiketan eta olako zigilu desberdinetan eta aginduko dago, adibidez, Euskal Baserriko oiaskua dan, edo, beste batzutan, baina ez kolorian bakarrik. Hor, gehien bat, nabarituko da, baserrikoa da, askatasunean bizi izan dan, oska iten diogunean. Hau da, aragi hori gogorragoa izaten da beti, baserriko oiaskua asko bizi izan dana, bestearekin alderatuz, besteak koskailean biguna da, xamurra, eta honek gogorrago izaten da. Eta gero, hartua ero jan badu, zaporea bai nabaritzen da, batetik bestean, niretzako pila bat nabaritzen da, baina testura da, azke bizi izan dan, ero ez. Eta gainera, bakitzu, azkenean, desberdintasuna badauela presixuan, baixa, 150 karu hau eta izeten da, honeko horixak, txurixak baino, orduan, badauzela, enpresa batzuk, marketing aldetik, hori, bakixela, eta orduan bakarrik, kolorantia
desberdina sartzen dutzia, eta hori xaua itxen dutzia, naiz eta oiaskorrek hartua usain jube ez izen. Beraz, hortan bebai, bueno, jakin egin bida. Noiz erabili bat da bestia? Zigorrek esan daben bezala, azkenean, baserriko oiasko hori batek hartua jandauela da, zereala janditxunian, ez dakite uneko 60an, imaginau, horrek aukiko dau, ara gisa, askoz be, zaporetxu haua, baina bebai trinko haua, gogorra haua. Bauka, nortasuna, hemengo... Izan behar da, oiasko hori da, kontu da igual oitu garela gaizki bestea dastatzen. Muskuluak mugitu indienak, eta korrika ibili dienak, eta olako xiak, ez? Orduan, hortan pila bat igertzen da, eta bada holan arrakasta auki dauena sare sozialetan bidixo bat, oindala aste batzuk bi harakinena dela. Eta eurak esaten daue, noiz aukeratu bat eta noiz aukeratu bestia. Da esaten daue, behitxu. Presixua dan morukua danez, zaporia tapa uin bihar badozu, hau da, barbakoa saltza bat jarri bihar badozu, kurri saltzan egin bihar badozu, olako gauzekin, oiasko txurixakin be, enzeike. Oin bai, plantxan, erreta, olako kasuetan, hobeto hori bat edo, behintzat, zereala janditxunak eta azke bizi izan danak, hori, testurean eta zaporian, igerriko zu. Gainera, egia da, txurixak, orokorrian, izaten diela askoz bigun hauak, ur geixa baukitzen da bielako, ez dielako hainbeste garatu, hainbeste mugitu, eta, errexau jaten dugula, lehenko gurean ingaben berba umie kontxe zaitasuna aukitzen da bela murtsikatzeko eta tragatzeko da arazoak dituztela. Eman mesedez, baserriko oiaskoa eta koska egin dezatela. Nik aukera beti izate dut. Aukeran beti hobeto da, nik beti danetarako baserriko. Azkenean, alderaketa badago, ez? Presioa bat ere beste. Baina ez gara joaten, ez dait, 30 eurotara, ez dait, zematera, ez? Orduan bat, agian, ez dait, 3 euro eta bestea 5 da piku. Ni neuk aukeran 5 da piku nahiago, ni neuk, egia da, etxe bakoitzean izango dituzte da dukaten egoera, eta batzuk alko dute, ero ez. Baina, hoberena, arategira joaten bazetez, arategian badaukazu aukera hau, baserriko oiaskoa, ero txuria, eta, hor behintzat, ni beti aldara paketetan torzen dara, hartzen. Besterik ez badako zor hori hartzen du, ze batzuk agien ez daukate arategirik inguruan. Ze gaur arazo hori badao, arategiak gero eta gehiago izten ari direla. Basamortu elikagaiak esaten dianak. Elikadura basamortuak gero, Zolan esaten dira. Hori, esan dako, bakoitzak ikusteko eta nahi duela. Hau izango da, Patri, azalore kremaren oinarria. Oin, ze azalore botako du hor? Betxuingo dituguna da, hartu, horrek ez du balio, xerra batzuk, osuak. Erdi osuak. Hau gero, hau oso ondo geratu da. Erdiko biak ateratzen dira ondo eta besteak izaten dira... Surtoina daukenak. Normalean. Gaina, bi paparringo dituenez, bi hauek ondo geratuko dira. Ez bada, 3. batero atarako dut. Betxo, hau ere, hau ez da ondo geratu. Eta bestearekin... Krema. Hartu, eta kremanako sartu bitu. Hartu, ataletan moztu, eta hemen. Ingo duna da, gurinarekin, oliba olioarekin, baina krema bat izango da, eta zerbait krematxua gero gurina botalko genio, baina ez. Ingo duna da, hemen, botako ditu batalak, eta hau, ingo hemen pixkat erregozi, gero saldarekin busti, eta hemen esne gaina daukat. Krema bat izango da, orduan, esne gainarekin bebai, basala horren zapore hori pixkat, potente hori lehunduko dugu, ero suabe utziko du. Oso, no? Eta karai baten, gaur egun, oiaskua bada ezaguna. Nik uste dut jendia jaten dauen aragisa igual lehelenetarikoa eta izango dela, ez? Nik uste dut gehien izango dela oiaskoa, txerrixa eta txala eta noski arkumia baino. Eta garai baten oso tipikoa zen, gabonetan batez be, kapoia jatia. Gaur egun oiaskoa asko baina hori pularda, kapoia da bestelako oiaskoak, bestia jaten. Niako datzen az, etera honintzala zezan kapoia, olentzero nabestixekin. Ze txikitan, karo, kapoiak ere baitu, arrautzatxuekin, dani, kapoiak, ze izango de kapoiak. Eta amak, konta zuztan, umian nintzenik. Eta kapoia eskenean da, oiaskua, baina oiaskua zirikatzen da, kastratzen da, oso txikisa danean, horregatzik, gero potoltzeko, pusteko, haunditzeko, gero jateko. Idia bezala, eskenean iten da, idiekin iten da berdina.
Eta horregatxik aukitzen dabe gero hainburu txikisa. Kapoiek, proportzioan, gorputza azten da, baina burua ez. Eta kapoiak nik enakixena, zan oso arrakastatxua ziela Gasteizko kapoiak. Ja, nik ez da ere, nik irakurri nuen albistea eta enekien ere, eta izendapen holan jete, bai, Gasteizko kapoiak eta... Bai, garai baten, bazien Gasteizko kapoiak, naiz eta Gasteizekoak ez izan, ze azten ziren igual Bergaran, Durangon, Balmasedan, edo Leioan. Da gaur egun, Iria Zabalgo gazta bezala. Getariko txakoleina bezala. Hori da, oinatin behitzen dela. Beraz, izena emote dutza, irizpide holan desberdinei, eta Gasteizko kapoia, Euskal Herri osoan itxen zan, eta basaukan arrakazta. Basaen liburu bat, holan Fernando González de Heredia, idazliak, 2014an, idatzi zen, aquellas recetas alavesas de antes. Eta bertan jaso zitzen... Bizkaienen moduen viejunaz. Viejunaz, bai, aintzinakoak, edo tradizionalak zienak. Eta, karo, zuri ontsa galdetzen batzuek Gasteizko errezetaren bat, edo Arabako errezetaren bat, esango zu, perrotxiko naskia... Goxua, barraskilloak... Barraskilloak, bai. Barraskilloak oso Arabakoa dira, hombre. Hombre, baina gehiago joan zinen hori, goxuara, patatakin zehose, eta holaxe, ez? Igual, Errioxa, Arolan, Arabara, urbiltzian, olako... Patatak erriosarrera. Bai. Patatak, Erriosar, Arabar, Erriosarrera da. Hori da. Txistorrakin. Bertan, Gasteizko kapoiak aipatze ditu, eta beste hainbat errezeta, antza Arabakoak ziela, La Puebla de la Barkako boloa, pastela izango zen boloa, si horren ibe. Bai. Galeperra Gasteizar erara, bai. Lantziegoko ahatea olibekin, hau, bitxia benetan, Olibak egia da, Araban badauela, baduzela olibondoak eta bertan olibalia ataratzen da, baina olibakenak bertan itxen zienik, eta gutxi hau, Lantziegoko ahatea. Eio. Zaketan udaletxeko parkien lapurtuko zabien horrek ahate batzuk edo. Hombre, galeperrak eta egia da, zentzua badaukatela, ze hor, ez, garizaietan eta galeperrak eta ibiliko dira. Ahateak. Ahateak. Eta hemen txenik bat ezagutu biharko nauena, Zarrazetetik hurbil daukau. Aramaixoko talo goxuak. Aramaixoan famatua da Iturrieta Sagardotegia. Ala, familixana. Ez, nirea da. Zuria da. Nerea da, nire... Bai, Sagardo ona, Aramaixoan, Iturrietan, bista onak. Bai, bista. Jende jatorra, janai goxua, da Sagardoa, aparta. Eta zer zan Aramaixokoa? Talo goxuak. Nik talo goxuak ezagutu ditut, geixau, gaur egun, holan, eta logileak eta etorten dienean, Santa Mazetara eta holan, aukitzen dagoia, hori, xistorrakin, irizabagazakin, irugiarrekin, eta gero aukitzen da bat txokolatiakin, baina nik uste dut tradizionala. Igual, Aramaixoko talo goxuak, behitxu, guztoko jaten holan ikertzia, zerenak izaten ziren, txorinera ekarteko lan, betiko errezetetan eitxeko, ze politxe pentsatzen jateta, etxe ondokua da. Bai. Eta berez, estatu mailan bai, Espainia mailan oso ezagunak ziren Gasteizko kapoiak. Segura, bitu. Bai. 1818an honakua esaten zabien kapoien inguruan. Bota. Oso zapoletsuak dira hartoaz elikatzen direlako. Eta Euskaldunek hala nahi balute, Europa mailan ezagunak izan ahalko lirateke beste herrialdek haien produktuekin egiten duten antzera. Patri, nik zer esan dizut honek egunetan. Euskaldunak oso txarra garela saltzen. Eta orokorrean benetan, eta hau ez da broma, gu ez gara honak ikasten ari gara, baina ez gara patere honak saltzen, eta hori ikasi behar dugu, ondoko herrialde beste batzuk, ez daukate agian gu daukagun, bai kulturalki, bai gastronomikoki, bai hainbat gauzetan, tokiz, historiaz da gure erdia daukate, eta saltzen dien munduko ez da izer horrena izango zian moduan. Eta guk ez dago. Marketina ikasi bikau. Bueno, Vitali, itxaun, denbora behar du. Honek egozin behar du, hemen. Hauek ontzen egon behar dira. Orduan, paparrak onduta daudenean, aurru utziko du pixkate ondo egozten, gero birrindu ingo dugu. Eta paparrak, esan dagoa, ordu erditxengo du. Hauekin daudenean, plantxa markatuko du, sartei berdinean gure azalore xerrak, eta hauek erretilu batera eta labean bukatuko ditu. Eta eringo duguna hau birrindu, eta ziape saltza. Gusten duzue, erreza dola, gaurko errezeta. Bueno, pasada ordu erdia,
hauek kontuta daude, hori hor daukat oraindik, plo-plo, esaten dana, eta oin, ingo guna da, eskaiak kendu ingo, bueno, hor erortzen bada berdin zait, baina olioa bera erabiliko dugu, eta plantxan markatu ingo ditugu, Eta... Zer da bero hau, hemen di lurruna ataratzen da, hemen diako lurruna ataratzeko toki eta iruditu zen labetik atera berria da. Ez, maingo dituguna da, hauek gorritu, hemen utziko ditu, eta gero azaloreak hemen, sustantzi guztiarekin, hartu eta gorritu, eta gero labean bukatuko ditu. Ontxe hori aipatu dozula, lehengomen ikusi nauen, bakitzuk aipatu zinula, norbaitxe Michelin izarreko jatxe bate daukala, mielek ikusi nuen, horako sukaldien da, obran eta holan denda baten, enzimera dana, sua zara, da bertan anziluna moztu, eta horako bat, hori handi beraz. Hemen txorienen ezin zan bero egon. Nik erabilita daukat hori, eta daukazu, hau izango zan dena, kolore grisekoa da, gaina, hau grisa da, eta euskazu, 3-4 puntu borobil badaukatera, eta zu dakizu hor gainean jarri aldala. Hemen mandu da euskazu, eta ero taula moduan balio du. Material berezi bada, non erabili alduzun, hartu taula beharrean, moztu inaldut hemen, eta ero jartzen dute sartaia hor, eta jende aurrean, bueno, gehi ematera izten ditia, jende aurrean egiteko, oso politxa da. Bai. Bueno, hau esan da, guazen gorritzera, gure oiezko paparrak. Oso ondo. Lehen utziazu zuzentzen, ze lehen esan dut kapoiak zirikatziana, zirikatzia, zirikatu esan du? Bai, zikiratu da. Zikiratu. Hora, eskar esan du da, konfudidu inaz. Zirikatu beste gauza da, nik zigorra itxotzatena... Gehiago da, nik zuri patria itxotzana... Nik hemendik gaina barkamen eskatzea nahi zuze, nik eiteizu zuri gehiago, eta benetan zen, bakizu olakoa naiz patri zaiatzen naiz, Aurten esan dut, aurtengo erronka txintxo izan bar naiz, baina... Ez da dut ikusten, ja, 50 urtekin jazin jaldatu. Ez, hau zedeinik, ez? Justo ja, holan geratu zela. Ama, animo. Zirikatzaia, baina, bueno, holan berdin maite dugu, Eskerrik asko egitelik. Bueno, hau gorritzen, eta esan dakoa, ondo gorritu, labian bukatuko dugu, Hau hemen azkenean, bitu ikusten zuen lodia. Bestela plantxan ingo behar genuen, zabalduko genuen liburuan, ero eskatu zuen arakinai, eta buelta, baina, bueno, gu labian esan dagoa, 200 gradutan dauka labian, da ero, hau lodia dira, eta nik uste 8-10 bat minutu, honek batez ere beharko dituela. Baina, joango da, azalore hau izango da, oinarrian eramango dela, eta hau joango da honen gainean. Orduan, azalore zaporea izango dugu horko errezetak, Oso ondo. Ba, bueno, izaten badau, proukou, hau, ez dakit ikusi oso nodan noizbait, pustutako aragixan kontzeptua. Bai, entzun da daukat. Oiazkoakin gabizela, hori etorten jaku burura, Askotan, oiazko paparrak eta ikuste itxugunean holan, pustuta bezala da, kristoneko itxurakin, hori normalian ura sartzen dutzie. Holan egoteko, Bueno, pixu gehiago, gaina, claro, zuk pixu batiko kobratzen duzu, Paparrak zema dira, kilo da, 6 euro. 6 euro. Claro, kapar bat daukazu, pixatzen duela, 600 gramo, sartzen diziozu, 50 gramo lan, eta gero horiek sartaian geratzen dira, uranak, eta hori azkenean, holako iruzur bat da. Zezuk begibizan ikuste osulan pustuta, baina gero ur hori, bueno, ez dakit samurtasuna emongotzan, edo ez, baina esaten daue, honek oiazko txurixak eta honek pustutakoak eta estienak gain kalitate honekuak, horregatik kostatzen jakiela beste, gero txigortzia edo labian holan kolore politxa hartzia, zera ura sartzen dutzielako pila bat. Bai. Beraz, prozesu hori ez dakit guztiz etikoa izango da, baina inobezek ez dauen ez debekatzen, hortxe dau trampa. Euneko zerbait, ez dakit, nik egizten alde hortatik ez dakit zelan dagoen, eta euneko zerbait gehigarri moduan gehituak alko zai, ez dakit, bueno. Ez dakit. Beti esaten da, holakoetan aukera noberena, zuen konfiantzako arakinan joan, eta arek, jakinko du zeinek izan aldiran paparrak zerbait sartuta izan aldutenak, edo zeintzuk ez? Niak horatzen az, Indonesiara joan ginenian lehengo aldiz, nala, 10 urte ja, han egoten ziren uarte baten olan, Lomboko artean, han, oiazkoak kalietatik eta egoten ziren... Ilarri-jarrak! Argalak zauzen, horko oiazko izterra da, eskatzen zinun olako jatetxe baten, arroza oiazko izterrekin da.
Oiaizko izarra zan zapala, holan, horrek ez zaukan aragirik zan lehorra, ez zaukan, claro, gu ez gauzen ara oitxuta. Baina berez, holan ziren. Bertan zaukien elikadurakin, eta bertan zaukien bizitzakin holan ziren, da gu gauz oitxuta, aragi pustu horretara. A ber, aipatzen genuen legunean, egon ginen Extremadurako oiasko urdina nola desaratzeko da, hori azke bizita eta gaina, zaten dute, hortarako oso ona dala, azke, bere bilatzen dala, jatekoa eta bilatzen dituela, eta horiek, muitzeko eta jatekoa bilatzeko zin basa, muitu. Eta muitzen basara, nahi eta nahi ez, bueno, azkenian honek jabugo txerria daukana, ez? Zerati da berezia, txerri horrek nahi eta hartzai batekin, batetik bestera ibiltzen dituzte, eskurra jaten eta belarra jaten, ze berai esate dute. Eskurra beharrezkoa dira, baina belarrak ematen die pisua eta belarra behar dute. Eta horiek ibiltzen die, batera eta bestera mugimenduan. A ber, Patri, txan. Zuk, hau, azalore bajartzen dizute horrela jarri. Horrela jarri, eta, a ber, beste zerbait da, eh? Begixeratik sartzen da. Bai, Alesek esaten du paparra, baina azaloretaz ari gara hitz egiten. Azalorea, horrela, taki gaina hemen, bueno, oiasko hindu aurrena, orduan, hor bere sustantzia txupatu du bizkat, ez? Orduan, bueno, beste aldatzen da, ez da azalore, pum! Azalore bat, egosita bakarrik hor jartzen dizuetena. Ez, beste zerbait, bada. Horan, xerra bat, xerra on bat. Eta benetan, berez ixadan produktu bat buruzen gau berba, noski urdaiazpikoa eskurrana bada, haue bai bada, oiaskoa basarrikoa bada, baina, betxunik, sekula ez da probau, iazuk, holan indozun bidai, zakit txiroekin edituzun bidai horretaiko baten, probau izan dozu gamelu esnea. Sekula, eta aragia, aragia daztatu daukat, baina esnea ez dut nirak idala, ez. Ez dut inoiz daztatu, baina entzun daukat oso nutrizionalki oso interesgarria da. Bai, interesgarria da, nutrizionalki ezaugarri batzuk baditxu. Adibidez, alergia askoz gutxi hau ditxula, behi esneak baino. Horrek da, azkenian daukalako, bekta latoglubina proteina. Gaztelu gamelu esneak. Proteina hori? Proteina hori, adibidez, gamelu esneak ez dauka. Eta behienak bai, eta hori da alergia ematen dagoena jendiai. Baitu? Osa, jendia normalian, esnian alergia eta sortzen jako nien, proteina horrei ematen jako. Bai. Eta gainera, ezaugarri beste holan interesgarri bat, bebai, bada, gaur egun, ur gutxiko ingurutara da, oitxuta dauzela, eta bero asko aguantatzen da biela, eta esaten da, etorkizunean holan animali bat aukitzen badugu, Bai, lehorteak ero ongo dira. Bai, lehorteak eta egoten badie, ur gutxi, bero asko da, esaten da... Aguantatzen dutela da, nete. Basamortu da, geixo eta geixo egongo dela, gameluak, badie. Bueno. Listo, ikusi zuen hemen azpian olio pixka jarriotez itxasteko, gero urtanta bat, ni beti labean zerbait erretzen duenean urtanta bat bota diot, eta esan dagoa, honek 8 minutu 200 gradutara utziko ditugu labean egiten, eta bien bitartean ingo duna gure krema egiten joango gara. Horretako, bueno, birrinduko oin. Eta gero siape saltza. Eta gero esne gaina botako diot. Eta hau, izango da, siapea, estia, ospina, eta oliba olio txorrota nasi, eta hau gero gainetik, ni siapea benetan maite mindutan hau, eta gero eta gehiagotan eraitzen dut etxean. Hori gero, gure paparrai gainetik botako diogu, eta kontrastea azalorearekin eta oso ondo eratzen da. Hor da, noi? Salata pixkat ateratzea, goaz. Nik zarata dauen honetan kontakotzut, ezaugarri ezainonak edo ezain interesgarrixak edo bere, gamelu esneak dauzkan alde txarrak. Nik uste honetan hona, zela, txarrak ere badauzka? Txarrak badauzka, ez di ezaporiakin zerikusixa, Zerikusixa da, zikanian animalixa ez dala lekudanetan bizitzeko gai, ez da lekudanetan bebai bizi, Afrikan eta ekialde hurbilan bakarrik aldo gaurkitzu. Eske egia da nikan, oin nire aldera, han anboto inguruan hauntzak ibiltzen dien moduan, ez dut imaginatzen gamelu. Igual oitu iten die, Igual etorriko da, batek daki. Gainera, behi esnia baino askoz begarestixaua da, egia da gutxi hau dauelako, eta askoz be galkorraua, segitxuan, galdu itxen da. Kaduzidadia da, epia da, askoz be motzaua da. Orduan, horrek izango ziren alde txarrak. Hemen galdetza osku julenek.
Ausartuko alzinaketen gamelu esniakin kosinatzera edo gamelu esnea probatzera? Eta nik bai, ez? A ber, enizun esan nahi. Hau ez da esne gaina. Gamelu esnea da, ikusten duzuen lodiagoa dala. Patri, hau konbentzituta esaten dugu, behitu, baka horrekarri zu gamelu esnea, bai. Hau justo, 7 hilabeteko eme baten... Egia da, aragisa kontsumitzeko errexagoa dala, ze aldozu utxean enbazatu, online eta holako dendetan eta egoten da, zuk erosi zinun. Zata gutxi bat atetan. Juan San Urdian erosi zen itxun olako aragi desberdinak. Bai, seguro bada, bertan, gameluana bai, baina esniak? Ja, esniak aputxoa zaila aurkitzeko. Baina, kontua da, hautzean agian salduko dute, ze, karo, esnea freskoa baldin bada, ero ut, esaten da hau ez, pasterizatua, ero da nolakoa, holako salduko dute agian? Nik alatabe, herrialde arabierretan eta egon da naiz, eta ez du sekula ikusi bez, Ja, egia da, eskara joaten, ez? Atal horretarenik esneak ez da gauza begiratzen duzuna, ez? Bueno, baina kafetegitan batzutan eskaintze dutzue, ez? Da, edari vegetalik, niri inoiz kafesne bat olan hartu otenian ez toztie, gamelu esnerik, holan kanpon hartu otenian, beraz? Claro, baina zuk esneakin niri Albertok ez dituzten esneakin hartzen. Jordanian dagoen ginenean, da, coffee? Yes. With milk? No, milk, no milk. Esaten du ez da la kafea, Alberto. Gizo. Erradin badauka, Patri. Eta nik egia da, gero eta gehiago, bitu, ni adinean aurrera noan inean, gero eta gehiago ulertzen diote, lehen uste nuen berezia salabera, baina adin kontuak egin dirantza. Nik uste dut... Osa, berdin zabitza. Etorriko zaizu, Vitali, etorriko zaizu gaztia zara, baina, bitu, hemen, lantalde ikustea besterik ez da, bitu, hasi, bitu, Luis, libratzen zazu, gaztia. Bueno. A ver. Ona. Boa, ze ona. Oso goxoa benetan, Xoa eratzen da. Osa, beraz, intentzioa da, hau oinarri xan. Hau oinarri xan. Gero azalore xerra. Gero paparra gainen, eta gainetik, oinengo dun, saltza errexau. No, dauzkau, berrota malgramo, ziapea, Dijongo ziapea. Pikante puntua dukana. Eta bestela, gero estia bota behar dugu. Estian ziapearekin eikia badau. Gero, zitriko azido puntu bat, koiaraka gutxi gora bera, ospina, ardo ospina, eta gozoa. Koiaraka da bat, estia. Oliba olio txorrota da bat. Eta saltza. Eta hau izango da, gainetik eramango duena gero gure paparronek, orduan, ez zerrez, labekoa atera, eta izango da, Patrik esan du, oia, krema, salurea, paparra, saltza. Eta ero? Hau, lurra. Gero egurrezko somierra, koltsoia, eta edredoia. Eta edredoia. Nordikoa. Eta lodia betik nordikoa. Nordikoa jakendu inbida, martxuan gauz. Zera. Bueno, launok, dena prest daukagu. Azpiko saltza, gero, nola esan, aminarre... Azalore xerra. Lurra, egurrezko kanapia edo. Koltsoia, eta edredoia. Hori. Bueno, dana prest daukagu. Honek, bexamera emoten dau, testuriagatik, ez da? Krematxu. Egia da hor, iragazten baduzu, beste puntu bat hartzen dutela gauza hauek, Ordan. Oinarrian, krema, gero, azalore, xerra bat, gainean, eta honen gainean, bitu, ingo dana da? Igual xerra da moztu, ez? Xerra da moztuko dut, ja. Eta gero jateko, garbisaua. Moztuta utziko dut, eta lehantiago geratzen da gainera. Hartu. Eta oinarri horretan, oiaskoa ezpada beste edo dugu jarri, ezta? Holan be? Holan, beste itxura dauka, ez zait. Bai. Lehen esaten genduena, ez? Ez da berdina, azalore bat egosita, hemen esaten duena kremekin da holan, ez? Ero pixkat, gozatuta olio pixkatekin, eta oin, ikutua ero bizi puntu emango diona, hemen daukagun, ziape, saltza berezi hau, eta horrela, eskai, adartxu batekin, hemen daukazue, gure oiasko paparra azalorearekin. Orduan, hauek xinatera, pasako ditugu, aurra. Bai.
Haguna. Zu bakatze, ez da? Ni bai. Ja, ba, probiko, Herramienta prestatu ditu. Hau bai, danetatik apurtxo bat, ez? Bai, nik bera atarako nuke hori, ero moztu, hori da. Horixe. Eta oin saltza pixkat hartu. Eta ber, zelan, kombinazioa. Ia, siapiak. Baukala indarra? Indarra. Baina solorean aditzen da, kremarekin oso suabea, baina gero, bueno, Bai, bestearen testura daukago, benetan goxua. no? Baita, osasuntxu jateko beste modu bat, beti. Bai. Ez dakit, behitxu, asalorea eta oiaskoa jan bez da. Oiaskoa plantxan eta asalore krema bat. Ba, ez behitxu. Hau egin, eta benetan aukera paregabia. Eta saltzen dituzten saltza horiek egindakoak eta ez, etxean intzazbezu saltza erresa dela. Eta bestela, beti izango dituzue dilistak, lagunok. Beti izango dituzue dilistak. Ontxien gotzu batzuk? Venga. Eta esan duguna, betiko errezeta batzuk, hau da, dilista batzuk, baina ikutu desberdinekin, zigorrekin jaben bezala. Nire kasuan joango dira, butifarrakin, orburukin eta bruselasko asatxoekin. Beraz, apurtxo bat olan desberdin. Bai. Baina, pentsatu dut, ondo atarako dira, ez da sekula proba, hau izango da esperimentua, Oso ondo, venga. Hortarako daudegu, probatzeko, nola ingo dituzu? Hola ingo ditut. Lehengo ingo dut erregosi, tipula, piperberdia eta berakatza. Gero gehitxuko ditugu orburuak eta bruselasko asatxoak. Horrei dana bebai, dilista gehitxu, urez estali eta kosinatu ingo. Eta gero, dilista gisatua zerbitzatuko dugu butifarra plantxak. Beraz hori berez, barazkixak, oza, dilistak barazkiekin, Bai. baina gero, tartean bebai butifarra purtsu bat botakotza, baina aukera da, Barazkixekin be, nik uste ondo geratuko dela. Vale. Jo nik oinegia da, butifarra ikusi dudan hortan, Bai? azken aldian, errezetak zarrak eta desente irakurtzen nahi, naiz? Eta ja, batzuk aurkitu ditut, bat baino gehiago. Butifarrakin? Ez, saltxitzen aragiarekin. Hau da, Bai. butifarra be, azkenien bada, saltxitxa Saltxa mota bat. lodi bat, mota bat, eta nasketa, espezie ezberdinak erabiltzen dira, baina bada, saltxitxa bat, Eta hor badaude lehen antzinako asasukua deitzen zan bat. Asasukua? Asasukua, bai. Eta egiten dara iparraldean, eta gero hor baita bastan inguruan, Bai. eta bere sukua barik da asa bete bat egiten zan bere asa, gero betegarri bat egiten zan aragiarekin, saltxitxa aragiarekin eta holan. Bai? Eta honek lagungarri moduen txistorra eta eramaten zuen, gero pastelantzeko bat egiten zan, eta holakoak, baina ja biro aurkitu ditut, hori, saltxitxan aragiatena, barrutik, eta horrekin, betegarri bat egitea, eta egia da, aragi xeatuarekin ohituta gaude egiten hainbat gauza, baina nik hemendik animatzen zaituztet, aragi xeatu erabiltzen dituzuenean, bai, aragi bolak egiteko, bai, boloñesa bat egiteko, ero. Erabi aragi bola, baina etxean izaten baituzue, saltxitxa fresko batzuk, hoien aragia, barruko aragia, azkenean aragi xeatu dela baita. Bai. Gehitu diozue eta beste ikutu bat ematen dio. Eta erabat bizitzen dira. Hori erabili izan dugu, errezeta italiarretarakota. Hortarako bai. Nik hemen gonatzen ez, Markel Irizarrekin txirrindularia, oinatikoa. Bai? Txirrindulari, orain di jarritzen du bizikletan ibiltzen, suposatzen du, baina, profesional oia. Arekin ingen duen, horrelako, Eskoziako arrautza gero, eta horita arrautza bat gutxi egozia, 6 minutu gorringoa gutxi inda geratzen dela. Eta gero zuritu, eta gero aragiz bilduta doiena, ez? Bilduta, hori aragi hartzen da saltxitxan aragia, horrekin bildu, eta orduan egiten duzu arrautza handi bat. Irinetik arrautzatik eta ogi birrindutetik pasatu, eta egiten duzu kroketa erraldoi bat, zeinen mosten duzunean, geruza ezberdina dauzka, daukatuk kanpoko geruza kurruskaria, ogi birrinduarena, gero saltxitzen geruza, gero arrautza zuringoarena, eta erdian bere bihotza da gorringoa gutxi eginda, ez? Orduan, biztara oso politia egiten dauen zerbait, jateko, goxua da. Bai, ez da egongo. Saltxitxak eta arrautzak tartean egon da, txarria ezin da egon. Eta, berezia dena eta politia gatzen dena. Eta umeekin egiteko, oso interesgarria dena. Bai, umiei ezak eta inbeste guztoko jakien honek bruselasko asatxoak zeneri, bai, pentsatzen gatera politxak badiela. Politia diak gehiago, baratzia. Hortuan, enborra luzea, eta arrautzatxoak pik-pik, bere umetxoa bezalan itxatzi daan, izango zen moduan
Bueno, garrapatak esan behar nuen. Ez dakit hori oso politxada. Baina txakurrenak handixak bihurtzen di horrekin, Eta, bueno, hain handixak baina itxura, antzeko zerbait daukate. Bueno, hori esan da, gaur etorri gara, bero mantentzearen kontuak eta ni, bakizu, Katerineko enpresa batean lan nuen, eta ezagutu dut, zer lan, jakiak ateratzen ziren, guk prestatzen genituen, saldak edo babarrunak eta baziren, laro eta mazortzi, 100 gradutan, 100 gradutik bera normal izaten zen, zendanei termometro hartu behar izaten zitzaion, baina haragi gixatuak eta olakoa, hor, laro eta mapiku gradutan, eta 2 orduren ondoren, gutxienez, 3 eta mapiku gradutara iritsi behar ziren, beraien helburura, eta hor teknika ezberdina daude, eta hor daude bufetak baita ere, bufetetan, jan izan baduzu inoiz bufete ematean, ikuste dituzu, nola han bandejak dauden leku ezberdinetan, eta beroa mantentzen diren. Horretako teknika ezberdina daude. Klasikoenak, Maria Bainua, bandeja jartzen dituzte, ura azpian dagoena, eta hor Maria Bainua, jatetxetan ere, jatetxeak izaten dute, saltzak eta izateko Maria Bainuat, handa euskate, lapiko ezberdinak, eta beti berua daude saltzak, orduan, pilpila, bizkaitar saltza izan alduzu, aragiaren, ez da, eta aragi suku badero, hor, beti berua daukazu, eta erorrekin bakarrik saltzeatu inbar duzu. Ego Afrikan, orako bufet batera joan nintzen, leku batera, ez zaula argirik, 6 aurrera, holan zauen oian erdixan, eta bertan kandelatxo batekin, eitzen zabien. Osa, esan, horako erretillo bat, eta horako kandelatxo bat, anik jokata kandelatxo horrekin, berotzen zain zenik esaten nahen. Kandela txikina da, baina ematen sotzan, Gero, daude beste batzuk, elektrizidadea barra, kasu urtan, Maria Bainuan da hor, bietan elektrizidadea barra. Izango zen, bigarrena, hauek, elektrizidadeakin, erresistentzia batzu daude azpian, eta bekoa, temperatura batean dago, eta horrek mantentzen du berua. Beste bat elektrizidadea behar duena, ez duzuen jatetxe matetan, ez duzu ikusi zerbitzatzen den tokian nola platerak atera baino lehen, daude horako foko batzuk gorriskak. Daude, gainean horrek berua botatzen dute. Apinpeza estetika kontua zala. Ez, horrek berua ematen da. Horrek, egiten da, eta han azpian jartzen duzuna dana, hombre, kozinatu ez dizuen eskua, baina berotu egiten du, eta berotzen dabe, Hori izango zen 3. eta 4. izango zen Patrik esan duena, zuarekin. Zua, hartu, eta zu gar txiki bat azpian daukatela, segun zer dan, horrek bero mantentzen du. Eta horrela, janeari hona da, handenen biztan, orduak. Eta bestela, kanpora bialtzen danean, izaten dira honek termobereziak. Termoberezi hori egiten direna lehenengo, erabili baino lehen urberoarekin eukiten genituen, beroa botatzen genien, eta gero, han sartu behar genuenean, sartu beharreko jakia, ustu iten zen, urbero hori kendu iten zen, orduan, beroa zegoen, zerbait beroa gehitzen zenion, eta, berez, eta hori kontrol baten ematen zen, eskoletan, fabriketan jasotzen zituztenean, gu bidalitako janari bero hori, berez, beraiek temperatura hartu behar zuten, eta apuntatu. Gaur gixatua iritsi da, 89 gradutara. Ero gaur geratu da, ez da izer. Eta hori kontrol bat, gaina apuntatu ondo inbarzan, ze nirekin egin zuen batek lan, Patri, segundu bat, Bai. Ezigen bura, hartu eta apuntatzen zuen temperaturak hartu gabe. Eta babarrunak 104 gradutan, ez da izer 107. Eta etorri zen, hori, supervisoria, eta esan zion, baina zer, urak ze temperaturatan irakiten du? 100 gradu. Babarrunak nola ongo dira 105 gradutan? Badakigu askotan ez dituzuela behiratzen, baina jarri zerbait zentzu duna. Jarri 87 gradutan. Eta zigor, han, Katerinetako enpresetan eta ziur orburuak eta prestatuta esatorzen ziela, ez? Garbitu da, utzean ontziratuta. Eta kipula olako boltza, 5 kiloko boltzak kipula erregoziarenak, eta patatak dauzkazu zurituta, baina patata, ez da patata nazketa baizik, eta patata, hemen araban iten dute, hartzen dute, 5. gama eroitzen dena, patatak hartu, zurituta, eta gero, patata frikituak egiteko, gixatuak egiteko, moztuta, eta holako plastiko boltzetan ontziratuta, ez dela oxidatzen, eta horiek ere, pentsa, 18.000 lagunen dako, Patri. Patatak errixarre dara. Betxunilla. Pakete asko ireki behar dira. Irekitzen ja, pila bat denbora juten da. Bizeps haitxe dazu. Hemen nik bakarria. 2 orburu erabile ditut. 4 orburu, barkatu.
Eta minabil burrukan, Ba, eta, bueno, eta Patri, olako leku baten denbora dirua da. Bai, Denbora diru pila bada. Horra, izatea pertsona bat. Egunean, ez da izan bat orburua garbitzen, argi dago, jatetxe batean, bai. Eta gero, atalatzen da honekin. Ba, baina hori gero lehertu eta pilulak egiten dira honek. Ez, lagun batek, lankide batek, esa osta, Estefaniak, gordetzeko, segero berak infusioak itia gorrekin, eta diuretiko da, hori. bai, orburuaren dieta da jarraitzen dagoela. Orduan, hementxe. Ba, ez ondo funtzionatzen, Bueno, ontsa data. Vale. Emoio zu denboria. Bai. Hementxe dauzkat, beratzen utzi ditut, dilistak. Hementxe, baraskixak, lau orburu, bruselasko asatxoak, piper gorrixa, oza, piper berdia, eta dilistak. Eta hementxe, honei. Ura kendu. Eta gero, hiek, claro, hau ez du birrindu behar, ez zer, hor pusketak ikusiko ditu gero, orburuak, asatxoak, eta dana. Hori da. Hau, ordu baten egozia. Vale. Edo, lapiko askarra baldin baukau, 20 minutuan olan. Bai. Zu motelian. Eta beratuta holan nik uste dut hauek lehenago behita. Igual lehenago. Lapiko askarre, lapiko normalean, 45 minutuan nik uste dut probatu, eta ber nola dauden, baina holan beratuta askarra biten dira. Igual, hau, ona pasakot. Bai. Hementxe, baketzu zein goten. Bai. Hementxe, zu bizian jarriko. Bai? Bari, butifarra apurtxo bat. Plantxan etxeko igual osua ez dugu ingo. Bueno, ni, gizu norbaitek zer esango duen. Zuk ikusi, ni... Eiteko dana gero jango dela, ez da? A ber, atzo izan Santiago eta... Donillako de tarta, barruan... Arraparri pasar, indute. Sartu zen da, ez dakite... Etzan ez geratu. Egia da baina, aitortuko estazu, zigor da, hori egisa da. Eta makiajekoa batzutan kexatu iten die. Beti gozoa juten dara, bakarrik tartak eta lakoa. Beti gozoak eramate dutzu, egisa da gozoak gero, partekatzeko, banatzeko errexagoa diela. Claro, hau eramaten gozo, eraman biozu, lapikoa, hau, goiari, ez dakiz, eta ez da egia da, ez da hain erosoa. Ja, baina, eta gaina kontutan eukinda, askotan harrapatze dituzula, kafe makinan, eta kafe makinan ze hobeto kafetxo batekin baratxuri sopa bat jatea baino. Hori oso ondo sartzen da beti. Haro eta gaurko aukerak, ondo sartu guzien. Mostazu zigor, nik uste dut, 2 minututxo, hauen jaukitzia. Ze hau, etxetik ekarri baten ja. Bale. Zaten nuen nik hau aldamenian eukan lapiko hau zertako etezan. Nik uste nuen nio lagustu egoteko zala, zein altura engatzen txak. Bero txo dago, ez da. Bueno, ezer, hau jaso eta bagatoz? Jaso eta bagatoz, batez. Bueno, hementxe dauz, behitxu barazkidanak jain jaseran geratzen dien. Bai. Nik uste dut hau, butifarrakin. Eta, bueno, hemen aukera daukazue, barazki janen dago, gaina hau veganoa izango litzatekela. Eta gero, nahi izan ezkero, aldamenian jarri. Butifarra, txoixoa, txistorra, orkia, zuen guztuko zain esteki. Eta... Hau, holaxe ez dakit, holan olio pikante batekin, edo olako zehosekin. Zer nahi, Alberto ez jatia da? Zeiten diozu gure zuzendari jauntxita burgarriari. Baina bestela, hemen jarriko ditugu. Olako butifarra zatitxo batzuk, hauken du, eta listo. Gure dilista gixatuak butifarrarekin. Bueno, eta orburuekin, da bruselasko asatxoekin. Bai, hemen izen oso luzea jongo zan horrelako, goi mailako jatetxe batean. Nire lehenko inbiot, bat, barazki jarea. Migana. Ia orburuekin. Zeu nadien dilistak. Ni iruditen zait dilistak gauzat. Danakin geratzen dio, ondo? Beti. Beitu ez dut. Hemen aipatu izan ditu, itxaskiekin da jaten, txirlak eta hori. Beitu, bat nik dilistak da gauzat, eta babarru nahi daulan bota izan ditut. Bai? Baina ez ditu dana jan inoiz, ez da, otarrizkekin. Zigor, jan ditzuzu zenik hemen txorien egin naben David Muñozen errezeta bat. Dilistak, otarrainxekin eta kurriarekin. Txuk, proba duzu. Igual, etzara akordatzen zain beste errezeta itxe ditugu. Bai. Hau, esan da lagunok, pintxopote eguna da, gu bagoaz,
eta bihar ostirala, Hori da. txoriene. Agur lagunok. Etorri gurekin astea bukatzera.